Beti egoten da urtaro bat, eta ez oso urrunan, noiz luzatzen den itzalaetan, noiz laburtzen den eguna, baina neguan nola bizitzan, bat bestearen laguna, dagoenik gau luzeenean, jabe denean iluna. Beti egoten da kanturen bat, su txiki bat pizten duna.
mutiletxera, ator etxera, ez da pentsatu ere. Nahiko alan egin dut patroi handi uste hauentzat. Ai, toti, toti, prestal zaude? Bai, itxaron pixkat. Ai, ene, ai, orain denak egongo dira, gonbidatu egi ongi etorria ematen. Akabo, zerbitzatu dezatela haiek euren afaria. Toti, azkar, bai, egiteko ordua da? Bai, maleta prestatzen ari naiz. Ai, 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 orain, begira, zen mozolo aurpegia geratuko zaien gure ugazaba maitei. Bai, orain denak egongo dira, maian esinita, ea nor zerbitzatuko duen itxoiten. Eta ikusi duzu, ze koru ederra gonbidatu dutena faltzera, atargikoak dira, atarrabiatik datoz, eta begira zen musikari ederrak, suakai taldekoak dira. Orain denak egongo dira zure zain. Ba, lan egin dezatela nagusiek. Hainbeste agindu ta hainbeste agindu. Ez altzaude kokoteraino. Venga, bota ezazu amantala hori eta guazen. Baina amantala hori nire amarena zen eta aurretik nire amonarena. Bai, zure ama neskamea zelako eta zure amona ere. Baina pena ematen dit botatzeak. Baina gu ez gara inoiz gehiago neskame izango. Ez zaitez txolina izan. Gu munduari bira emango diogu. Elkarrekin, sumendiak ikusiko ditugu. Badakizu zer diren. Eta oian tropikalak, esan didate kolore guztietako txoriak daudela. Bai, baina mantala honek oroitzapen asko ekartzen dizkit. Ea ba, eraman ezazu. Eta labarte guzti hoie. Oroigarriak dira. Begira, soka honekin jolasten ginen txikitan, zu eta biok soka saltoan eta soka tiran eraman behar dugu. Bai, eta begira, iup, nire neba txingalaria zen, beti irabazten zuen herriko jaietan. Baina zuk txinga gustoko. Ez, baina txingak ikusterakoan nire nebarekin oroitzen naiz. Oh. Eta hau, ere... Zure neba... Arri jasotzailea zen? Nira izpa arri jasotzailea zen. Eta hori ere eramango duzu? Bai. Azkar, nagusien ahotsak entzun ditut hortik, guazen. Oi. Venga. Aretzazu olki hori ere mesedez. Ai, baina olki txiki bat ere. Hor negoen eserita elkar ezagutu genuen egunean. Ai, bueno, venga, eraman ezazu, guazen. Baina, dirurik ez daukagu. Eta bidea ez dugu ezagutzen, eta hotzan di egiten du. Lagunak gara, ez da? Bai. Bueno, bagoazen elkarrekin eta kitxo. Bai, baina nola eginen dugun, nondik joango gara? Nondik? Handik, guazen. Venga, tira, guazen. Thank you.
Nik ez zaituztet ezagutzen, nongoak zarete? Zarrigurenkoa! Ai, zarriguren, zarriguren. Eta zer zabiltzatemen? Aietzaz matu, jauregi handira zoazte. Bertako nagusiek urteko festarik ederen egingo dute gaur. Handa, segi hortik, eta honegin. Katxalin, begira hor dago Kosme, izkutatu zaitez. Kuskusero honek ikusten bagaituk bere joango zaie patroiei kontatzera. Ai, niri bostaxola, enteratzen direnerako gurrun egonen gara. Izkutatu zaitez, kontxo. Toti, Katxalin, zelako sorpresa, zer zabiltzate men? Zuek ez zineten jauregi handian egon behar, eh? Bueno. Bertako langileek lantalan eta zuek hemen, handa... Lan asko izango duzu gaur hainbeste gonbidaturekin, ez? Bueno. Ze sortea, gero zoberak inak janalko dituzue. Guau, bai, zelako sortea. Zer uste duzu tokatzen zailera ingilei ba? Nagusien ondarrak jatea besterik ez. Eta agian, gaurkoan, gauz gozoren bat harrapatu dezakezue. Bizigu pizka bat, ardo trago bat. Ekarriko zenidakete niri. Mesedez, eskegoz ez amorratzen nago. Kosme, jauregi handitik alde egin dugu. Ara... Baina ez esan inori, mesedez. Ara besteak, zorionekoak zuek, nagusiek oporrak eman dizkizuete edo? Oporrak? Zer dira oporrak? Gisa joa, ez aldakizu? Ez? Ai, entzun. Ea... Oporrak! Thank you.
Bueno, bagozatu zuen oporrak eta eskerrik asko noaingo lagunak. Bai, eskerrik asko, agur! Ba ez, Kosme, oporretan doazenak gero lanera itzultzen dira. Eta gu ez gara baserri hortara itzuliko. Baina ez esan inori, mesedez. Tori... Tori hause... Bai, bai, eta txiki sekretua, bai? Ados. Baina... zeinen ongi. Baina... Ara bez... Begira zelako lure kaitza. Barainengo lur malutak. Ara? Toti, Katxalin, ez alitzateke hobe udaberrian egitea? Ez. Nik elurra gustoko dut. Bai. Ara besteak, hemen inorke saldu hotzik edo? Ez, inorke saldu hotzik. Agian hortik dagoen norbait hotza dauka. Bal da norbait hotz dena? Badakigu berehala iluntzen duela, baina berdin zaigu. Moldatuko gara. Bai. Bai, ala nola, hartu zakua lepoan eta guazen. Bai, bai, guazen. Aio bikote. Thank you.
Eskerrik asko. Mila, mila esker. Ai. Ara. Begira. Enborronekin zu eder bat piztuko dugu? Erre, baizera. Ez, nik ez dut erre nahi, nik oroigarri bezala gorde nahi dut. Baina, berotzeko oparitu digute. Ai, ez, nik ez dut erre nahi, nik betiko gorde nahi dut. Zer? Bai, horrela ikusten dudan bakoitzean, pentsatuko dut. Egun batetan, hotz ginen, eta ez ezagun batzue guk ezer esan gabe, egur puska bat eman zigute, berotzeko. Bai, hori da, berotzeko eman digute. Ai, ez, gorde ezagun betiko. Hori da. Benga, jargaitezen martxan, zuk ezatzen nion munduari bire eman nahi. Ba, bai. Ba, oinez goazen bitartean berotuko gara. Ai. Benga, jargaitezen martxan. Zu ez zaude burutik sano. Baietz, ba, begira, izarrek bidea seinalatuko digute. Ara, zenbat izar. Eaba, esaidazu, zer eskatu duzu? Ba, bi desio eskatu ditut. Lehenengoa? Zure fardeloiek arinagoak izatea. Ah, ze astuna zaren. Ez, astunak zure zakuak dira. Bueno, ez zaitez haserretu. Fardelak arintzeko ideia bat bururatu zait. Bai, zein? Nagusiei lap... hartu nien janariarekin afari goxo bat prestatzea. Ai! Nork afaldu nahi du? Ai, ni? Ui! Kontxo, eskerrak hainbeste janari hartu nuela. Hori. Hau zuretzat. Aiba, hau zuretzat. Eta hau zuentzat. Eta Katxalin zen izan da eskatu duzun bigarren desioa. Tori, ui ba. Toti eta biok betiko eta, lagunak izatea. Eta, zer? Ezer. Benga, eseri.
Guazen afaltzera. Geratu naiz. Oh, bai, bai. Zelako beteka da. Eta begira, Erreniegako lagunei ere afariak logurea eman die. Zer nekatuta zaudete? Bai, bueno, ba, lotara. Eta nagusiak mesedez. Jeitza hotza. Begira, zenolako energiarekin sartu diren eta orain loseko geratu dira. Jendea oso polita dalo dagoenean. Bai, baietz.
zionde. Urrea, azkar, emaidazu guztia. Eta zuek zerbait daukazue? Balde egin nire begi biztatik. Hei! Ah! Emaidazue urrea. Tori! Ez da pentsatu ere nire gauza dira, nire hori garria. Ez daite txolina izan, emaiezu dena. Ekarri ona. Tori! Zer da hau? Ez. Nik urrea nahi dut, ez trazten azte horrazte hau. Baina... Non dabe txamponak? Gokurrerik ez dugu. Bai, zera. Gu, morroia ginen, ez dugu inoiz dirurik izan. Bai, zera. Nola ibiliko dira binezkatza bakar-bakarrik diru pizkat izan gabe. Bueno, ez gaude bakarrik, elkarrekin gaude. Hori. Txorakari guztiago, urre eman edo zuekin akabatuko zaituzte. Laguntza! Hor! Lapurrak! De Dion! Baina, non daude, non sartu dira? Hortik joan dira, eta hortik ere. Buzintzurtik gatoz haien atzetik, lapur demonioak. Arrapatzen baditugu, altxor asko lapurtu dituzte jada. Bai, ba, nik altxor bat daukat, baina beraiek ez dute ikusi. Abai, eta non daukazu? Bueno, ez daukat, ez da nirea. Ba orduan, non da altxor hori? Ah. Zer duzu? Ez lazazu pakean ez zaitu eta aguantatzen. Esango didazu bengo zergatik aserretu zaren. Nire gauzak lapurrei eman nahi zelizkielako. Tori, hartu. Baina guak abatzeko prezeuden ikusi aldituzu labanak. Edo ez, baina zuk bere ala eman dizkiezu nire gauzak. Eta ematearekin pozik zeundela ematen zuen. Ba ez dio dalako inongo zentzurik ikusten hainbeste katxarrorekin bidaiatzeari. Nire oroigarriak dira bizitzan gertatu zaizkian gauzak inoiz ez azteko. Idazten ikasi nuenean, txirikorda moztu nuenean, amonarekin baratxe... Baina oroitzapen bereziak eramateko ez dituzu hainbeste katxarro behar. Gainera horrek kriston pisua dauka. Kiba! Hori oso kexatia zarelako esaten duzu. Badakizu zer? Egur puska hau eramango dut oroigarri gisa. Batzutan lagunek ulertzen ez zaituztetela, inoiz ez ahazteko. Toti, ongi zaude? Ongi nago, ongi nago. Baizera, ezin duzu ibili. Ongi nago. Ai, hori hainbeste zama kargatzea gaktik da. Asta potro hori. Aizu! Ah.
Lasai. Lasai. Begira, hemendik hurbil iturri berezi bat dago. Ea ur horrek sendatzen zaituen. Barkatu, San Juan Xerreko iturria mesedez? Handik, guazen, venga. Eta nire gauzak? Utzi hemen, ez ditu inork hartuko. Ez, nire gauzak eraman behar ditugu. Ai, ene. Ai, Katialin, ze jatorra zaren. Ez dakizu zeinen pozik nagoen abentura honetan zurekin egoteaz. Ai, anto batek baino zama gehiago daramagu. Gareseko laguna kanta jozue. Kantatu nire lagun maiteari. Igantzikoentzat 11, unanukoentzat 3 eta Baionako lagunentzat 20. Aurten oso ongi goaz. Urte berriari hasiera emateko guztion nahiko dute iturri honetako ura. Pitxer guztiak prest ditugu jada. Urte zargauan ez dugu lan egin beharko. Eta ardo trago batzuk hartar izango ditugu. Aiba, baina zer duzue? Bizkarreko minez nabil. Zama gehiagia hartu duelako. Aztakio zamari bili altzara. Aizu. Ben, sortea izan duzue. Hemen gourek dena sendatzen dute. Ea, jar zaitez hor, sendatuko zaitugu. Hemen, jar zaitez. Hemen. Bai. I show love.
dugu pitxerro hori eramango. Talabarte gehiagorik ez. Baizera, nik neuk eramanen dut. Baizera, osatu berrizara. Ezin duzu hainbeste zamarekin kargatu. Ba, eraman ezazuzu. Baizera, ez da pentsatu ere. Pitxerra hau, eraman behar dugu. Baina ez duzu ikusten, ezin dugu laurrera egin. Nik munduari bira eman nahi nion, baina poliki egigoaz horrekin. Lagunak, nire aurrean zaudetenak eta nire alde zaudetenok. Katialin komentzitu behar dugu pitxerre derrau gurekin eramateko. Hiru esandakoan denok batera esango dugu, bai, bai, ala bai. Ados? Egin dezagun froga. Bat, bi, eta hiru. Bai, bai, ala bai. Nola? Alde honetan zaudete guztiok, ez dut talabarte gehiagorik nahi, beraz zuen laguntza behar dut. Hiru esandakoan, ozenkio jukatu behar duzue. Ez, ez eta ez. Preste, bat, bi eta hiru. Ez eta ez. Eztabaidarako unea iritsi da. Hori da. Erabaki bat hartu behar dugu. Hori da. Ez dugu pitxerra eramango. Estropezu besterik ez digu egingo. Pitxerra eramango dugu, sorginen oroigarria da. Nola? Entzun ongi. Bat, bi eta hiru. Ez eta ez. Zer? Entzun ezazuzuk. Bat, bi eta hiru. Bai, bai, ala bai. Bat, bi eta hiru. Ez eta ez. Bat, bi eta hiru. Bat, bi eta hiru. Ez eta ez. Bat, bi eta hiru. Totita labarte zakubete trastea. Bukatu zait pazientzia. Hau bada zure plana, gera zaitez hemen zure oroitzapen liluragarri guztiekin. Ni aurrera noa. Baizera. Zer, ez al nauzu sinisten? Ez zara usartuko. Ez. Ikusiko duzu. Agur, Toti. Zoaz, bai. Segizu bakar-bakarrik, ni alaitzekoekin geratuko naiz. Thank you.
Jalin! Itzuli zaitez, mesedez! Bidaia honek bakar-bakarrik ez dauka inongo txarmarik. Eta gainera orain, euriari du. Katzik lama! Hemen ez dut estaltzeko ezer izango ala. Toti... Nor zara? Toti... Ez zaitut ongi ikusten, zu ezan zara... Mari? Toti, urteko gaurik luzena dau, gau berezia. Hemendik aurrera egunak luzatuko dira eta gauak motzago egingo. Baina horretarako zerbait egin behar da. Zer? Sua. Sua? Amaieran dago hasiera. Zubilaro. Suaren aroan gaude. Heldu da gauza zarrak erretzeko unea. Gau ilun honetan berotzeko eta egun luzei ongietorria emateko. Baina nire oroigarriak dira. Oroitzapenak zugan bizi dira! Zure memorian eta zure bihotzean. Baina dena galduko dut. Ez, garrantzitsuena ez. Katalin! Ah, ze esku hotzak dituzun! Zatoz, su handi bat egingo dugu horrekin eta zutondoan berotuko zara. Nola? Etori. Baina, benetan sua egingo duzula. Bai, lagundu gauzak ekartzen. Konstizioa da galuzena, hotzaren etorrera. Ekatza emulitzea, tristeziaren nagusitzea. Hau egun iluna. Zato, zato horren zero, negua baita. Gure azkerak ara sustuko, kargatu lastoak kalia utzi zorara, gure txekara. Zalantzeko berotasuna. Sostuko, kargatu astoak eta jautsi zolara, gure txekara, zabantzeko. Zabanatzera baina urte osoan edo gogoan gode dugu horren zeroren horren dena zato, zato horren zero begua baita asiko gure bazkera kaga sastuko Zorra, gure txekara.
gaztea gara sostuko, kaiatu astoa eta jautsi zolara, gure txera.